Tutxarena zoragarria da, izugarrizko. Guretzat izan da pixka bat abia puntua, ez nola bezaterren, emakume bakarra momentuz dokumentatuta, ona etorritakoa, gurera etorritako Euskal Herrira borrokara, voluntario gisa atzerritarra, bera judutarra zan, komunista eta poloniarra. 20 urte gutxirekin medikuntza ikasten ari zela Belgikan, estatu kolpea ematen dute faxistek Espainian, eta berak, behatz altxatzen du. Hala esaten du gaina bere testigantzetan, bere semeak eskatu zion amari hil baino lehenago, semea da George Waisan, liburua bidazteko eskatu zion amari hil baino lehenago idatze zala, testu batzuk orduan dakigu lehenengo pertsonan bere amak esplikatuta nola izan zen ibilbide guztia, ez, eta gurean zoragarria da Euskadin daukan ibilbide borrokalaria. Zoragarria, impactantea eta oso deigarria. Emakume bakarra momentuz, dakigula, akaso baten bat gehi egongo zen, baina momentuz dokumentatuta lehenengo egunetik, abuztutik betatik nola etorri zen, nola metraiadore bat heldu behar izan zuen, bera mediku bezala etorri zen, oso deigarria da bizitza salbatzea etorri zala, bukatu zuen, emakumeak Durangoko bonbardaketaren lekuko izan zen, bertan egon ziren fusilamenduak ere ikusi zituen eta kontatzen du lehenengo persona nolakoa izan zen kontu hori, esaten du ere bai, orain badakit zer den gerla, ez da, fusilamenduak ikusi ondoren, Legution Araban zegoela ere zauritzen dute, Bilarrealgo bataia ospetsuan, Eusko Jaurlaritzak harrapatu naizula berriz ere Gasteiz, eta bertan erizain zela, gudari bat hartatzen ari zela, beso batean zauritu zuten, eta egunkari baten ere atera zen zauritu emakumea, izugarria. Eta bukatzen du, Bilbon, Mujeres izeneko aldizkari antifascista eta feminista batean korresponsal, erreportari.